Kontuak batez ere goizaldera, Semenun Kristo zabiltza ama askoren galdera. Ama askoren galdera batez ere goizaldera, esplikatuko ditugu korso hauen arabera. Uide garazoia! Aupa galde! Tabernatik tabernara horren beste neska jator, denea dezengera gude denei atorreta ator, denei atorreta ator horren beste neska jator, nahi datorrenik ez dugu naita nahi egunik ez dator. Zer jatziko te ditu praka zuri edo beltzak, ama ondo plantxagero kuello eta manga ertzak, kuello eta manga ertzak, praka zuri edo beltzak, alare soluziorik ez du izango ezetzak. Eutzi horri, hori, epa! Kalimotxo edo ura, hortan ez eta hainbat duda. Bere xarra dana horrek asko ezingo du muda. Asko ezingo du muda, hortan ez eta hainbat duda. Bide lagun haudet baino, maite zaitut elmuga. Lengo baten joan itzan eskala guntzera, lengo baten joan itzan eskala guntzera, mendian urrutiko baserri batera, aioiene baserri batera, nola ibili nintzan ua esatera. Joaterakuan ongi bueltaku alanak, joaterakuan ongi bueltaku alanak, gajetik pasaion zazipila lanak, aioien ez zazipila lanak, joaterakuan ongi bueltaku alanak. Hau de garra, hau! Bide ba probatu bestia, bide ba probatu bestia, urazan ibilera erabat tristia, aioien erabat tristia, merkatziona baino potega bestia. Alata guztiz ere datorkit burura,
datorkit burura, biloki gaur egun negoxoura. Aioien egun negoxoura, ez dago aldapari guztoko lekura. Eskerrik asko, este show asko montau baino, gero más y mejor. Bueno, gabon da noi, eta ongi etorriak izan zaiteztela, gaurko trikiro egun hontan montaudeun erromei klandestino eo betiko honta, eta bueno, esan hasiera pizkete traketxa izen deula, inungo probaipe hasi gehala, eta lehenengo taldie, Garixe, Montxe, Maltzeta, Azputxo, Naiara, Txibilterra etxaide, bainolako aurkezpenik gabe izen diela. Esan, 8 talde izango dira gaur hemen gainetik pasatzeienak, eta, bueno, eukideun hasierekin, igual, askoitin trikiti honin egin bezala, martitxetarrak hasi eta martitxetarrak emango izuela bukairia gaurko erromei honi. Hemen, holtza gainen biharna izango duen taldie, oso gobe, Itzeder, Saioa, Irune, Leandro, Sonia, eta Bizkaiko taldiek. Aurrera ba!